Abenduak iruan, anistasun funtzionaleko nazioarteko guna ospatzeko jagunek bestei gure bere jaialdia antolatzen ari da. Aurtengoa baina, gure 25. urteurrena izateaz gain, 10. jaialdia izango gara bai. Horregatikan, sorpresa ugari egia antolatzen, udal eskolako trikitilariak, semblante andaluzikoak bai duango dia gurekin, eta horregatikan, gonbidatzen zaituztegu zuei lasartu horietarroi, etortzea bertara gure ikuskizunaz gozatzea. Izango da, abenduak 3an, arratsaldeko 6an trikitilariekin hasita, eta arratsaldeko 6:30 gure ikuskizuna. Eta horregatik, amarreko!